daukagu aitzakirik oporretan kanpora joan eta 4 egunetan azokara ez etortzeko, 300 ekitalditik gora, euskal kulturaren lagin ikaragarri bat, proiektu eta proposamen oso interesgarriak eta edukiz oso mamitsuak Durangoko azokan. Jabian itxarongo zaituztegu, abenduaren 7-9 eta espero dugu esperientzi politak eskaintzea. Bakarrik animatzie, Ganbarara etorri eta bertan aurkituko duzu esan 1000 eta aukeratatik danondako prestaute dauzenak eta umiek, gurasoekaz eta helduekaz eta parte hartzeko. Ikusentzule guztiak gonbidatu nahi ditut Azoka Telebistara ikustera eta Azoka Telebistara lehengo azokara bertara etorri eta jarriko dugun pantaila handi baten ikusi ahal izango duzu Azoka Telebistan ekoizten duguna egunez egun. Oso kontzertu bereziak ikusi nahi badituzu, Azoka sasoian, egongo gara platiroenean zuretzat. Irudienea da ikusentzunezkoen gunea, aurten Azoka landakon bertan egongo gara eta etorri harrituko zarete, zenbat lan eta zenbat sortzaile on dauden ikusita eta bertan elkartuko gara. Durangoko azokako 4 egun hauetan ikasi ezazu bidea, San Agustin aretora joateko. Bide hori ikasten duzunean, euskal antzerkia dagoen lekuetara, kokaguneetara ere, zelako lasterbideak dauden ikasiko duzu. Eta besterik gabe, abenduaren 7-9 Durangon egongo gara zuen zain eta disfrutatuko duzulakoan.